Ongi etorriak Gamerauntzia irratsaiora. Gamerauntzia Euskal Bideojoko Zaleen Elkartearen naiz irratiko espazioa. Ongi etorri, Gamerauntzia saioaren 3. sasoiko, 32. atalera, ja, okeres baldin banago, 53. ero 52. atala izango da, danera. Eta bueno, naiz irratean, astearte eta larun bat gauetan, gauerditik aurrera entzuteko aukera izango duzue, eta bestela, ostegunetan Gamerauntzian Twitcheko kanalian izaten ga, eta baita txapa irratean atzaldeko 8:00. Twitchen 6:00 eta txapan 8:00. Gamerauntzia komunitatearen berri izateko eta parte hartzeko, gamerauntzia.eus webgunean daukazue analisi, bideo, gameplay, euskaratutako jokoen zerrenda eta hainbat gauza, eta gainera Telegrameko Gamerauntzia kanala aurkitzen baldin badozue, hor egotenga, edozein eztabaida edo berri komentatzeko. Gaurko atalean, batez be, albiste handi batzukin gatoz, batez ere PlayStation Showcasea, atzo gauean edo joan den astean, entzuten duzun momentuaren arabera, egon zen PlayStation Showcaseari buruz hitz egingo dugu, eta gero Total War Farao berriari buruz baita, eta baita, klikasanken, esatetortzen, baina, zelsan, Rocket Leagueko finala, baita, izan dela, oin dela gutxi asteburuan, komentatuko dugu, eta azkenik edukia, Tears of the Kingdomen, horrelako iruzkintxo bat egingo dugu, eta, lasai ez dago, hori da, ez dago spoilera hundirik, eta bestela abisatuko dugu denboraz, nahi da benarentzat. Orduan, honekin, nerekin die Aritzo Odriozola eta Lander Unzu eta bideojoko sale, aditu eta biak batera, ez? Haupa, txaldeon. Arratxaldeon, bai. Dana ondo, ez? Goguakin. Bai, goguakaz. Asko komentetako, esake... Orduan lehen hasiko da, ez? Ni Damian baina baitia naiz, kareta eta aurrera. Bideojokoen gaurkotasuna birpasatuko dugu gure albistetan. PlayStation Showcase aurkezpena ikusteko aukera edukiduko, ez da, komente dugu moduen. Aspalditik ibili gara Sonicoan aurkezpen edo zuzeneko handi hau barik, ez? Azkena, 2008 irailien izan, ez? Egizea State of Play txikiz hauek, urterdiro edo hainbat hilabetero ikusten dugu zela. Baina, basan behar da PlayStationen ekimendik indartsuna dela Showcase hau, ez da? Ordu beteko iraupenagaz, bidizak eta trailerrak barra erakutsi bazan, enpresa japoniarrak, zan egon apenas, ez, atxeden aldirik. Baina da egizan momentu ematen edo beste Jim Ryan, ez, CIEko, Sony Interactive Entertainmenteko presidentia hartu zala. Apuru komentzako euren egoeri eta etorkizunera begire zerrein nahi daben. Baina horretaz aparte, bideo-joku baino ez genduzen ikusi, ez? Noizien behin hori bai, adibidez, PlayStation VR-B, PlayStation Q hor gailue erakusteko aprobetxe bien, orduan bada hortik be zer ikusi. Handa be, ez da, komente dugune, batez be bideo-jokuek, eta ez ustekorik handizena, edo igual esan horren sustekoa, zeia, bat azte dara guz honen zurmurrukaz, baina Metal Gear barrizideko gure artien, Metal Gear Solid Parisa, oingoan 3. remake izango da. Alan dabe etxie 3 zenbakize jarri, Delta deitxu dutxie, Metal Gear Solid Delta Snake Eater deitxuko da. Eta, trailerren bertan, olako sinematika bat erakutsi bien, oian bategaz, ez, apurretan animalizegaz, lehenko inurri batzuk, ez, saguek eta bar, azkenin ja sugia agertzen momentu, sugia da krokodila argi egon zan, Metal Gearren aurrin gauzela. Eta bukatzeko, Snake bera, Naked Snake kasu honetan, gero Big Boss bihurtuko dana, agertzen da oianetik zier, eta zelan ez, Snake Eaterren abesti famatu azten da, ez. Hori ikusi dugun goza bakarra, ez da egon ez gameplayrik, ez jokuko irudirik, baina dakigun bakarra da PlayStation 5, Xbox Series eta PC-erako estreneko dala. Segurenik Metal Gearrik onena, eta maitatuena. A ber, nola da hon Kojima gabe ze lehenoko, atera zuten Survival hori desastre bat izan zen, eta ber, ze ateratzen da.
Bai, Egia da, gero batzuk esaten da bela, ze ondo, eren joku gustokoena izan da, ero eren Metal Gear gustokoena izan da, egitea honen remake bat, eta beste batzuk esaten dabe, ondo dagoena esikutzeko. Eta orduan, bueno, bi aldiak dare, ia ba, zer egiten da ben. berez badeko remake bat, hirugarrenak, Nintendo 3DS-ko lehenengo jokutako bat izan zen. Goza barritxuk da sartu ben, adibidez makurtzeko aukeri, falta mota den dela. Metal Gear 3 jatorrizko jokuen bakarrik itxun dute bi zeinke, edo zutunik horrekan, ez dago besterik. Eta joku barrizetan ja makurtzeko aukeri sartu menetik, gero falta mota den da, ez da purut ortopediko hain leike kontrolori, ez? Ba, makurtze zara, eta zizu aurrerain, itxun dutxe zara da, listo, ez dago besterik. Ja. Orduan bai, ez dakit, nik egia esan trailerra gustau jatan, eneban pilau, ez dute ezagutzen jokua originala, baina, bueno, txukuna pentsau jaten, trailer bastante originala, batez esan dozuna, ez? Hasierako animalixen kontu hori, zingira hortan, eta gero musikia be, alako hola pueston da bela, ez? Igual joku guztia da hola, baina kurioso pentsau jatan. Oso joku zoroa da, detalle pillo bategaz, hori dana mantentzieko estengo dakila esango neketa dana. Ez zorak eri pillo hain lekez eta gauza sekretu pila deko sordun. Baina, hori ziko zen garrantzitsua esango nekenik. Hortik ez baizen urtetan eta jatorriko jokuen ganien jokagarretasuna hobetut, listo, niko izango zen. Imaginatzet berria, bueno, hiru konsoletako ipintzen zula, PlayStation-erako aterako dela, esklusibitetan lehenengo eta gero... Ez teko zetan, Ez teko zetan. Ez dakit, zeganera, ez da bezan nor izango den garatzaile. Konami bai, argitaletxe, baina ez dakigu norkengo da ben. Aspaldi, zurrumurruk esaten bien, Blue Point Games izango zala, hau da Sony, adibidez, remakeek, honekin bien Demon Souls adibidez, edo Shadow of the Colossus, hori zatezan, baina ez da bezara argitxu, orduan ez da genik esklusiboa izango badan, Espero ez. Egia da, normalen esklusioa danean, lehenengo batezula, esklusioa dan konsolan izena bakarrik, da ero, atera eta ero, adirazten zuzula bestiak. Baina, bai. Hori, amenen bien, bertan showcaseien PlayStation-erako dala esan, eta ja hostien Konamik bota bantuite, Steamen egongo dala, eta Xboxen egongo dala, esan ez. Bueno, hobe danetan batera ateratzen da. Bai. Eta bueno, esan dugun ez, Kojima ez dagoengoan, ez dakigu zelan urtengoan horregaitxik, baina zorionez, azkenik emongo dabe bide bat joku zarratara gaur egungo plataformadan jolasteko, ez? Metal Gear Solid Master Collection, iragarri bien, baina lehenengo volumena izango da, lehenengo bilduma modukoa, ez? Eta batuko duz Metal Gear Solid bat originala, bigarrena, eta Snake Eater hau honen jatorrizko bertsinoa, ez? Hau da azkenin urtengo dala komente dabe, da plataforma gaitxik ez da bezehaztu oineko ez, bez baizan dabe gaur egungo plataformatan, edo zer botota. Ordu suposatxeo egongo dala bai honetan danatan, gehi switchen, lasai. Eta ia bertsinoa zelakoa dizen bebai, zeoin urte batzuk egon zen HD Collection, gero Legacy Collection dut izan beste bilduma bat, eta horre, hobekuntza ez asko, baina bai ondo jolasteko mun, bermazterezizio desentik ziren. Horren espero tortik abiatute sortxie Master Collection hau. Webgunez hartu nezkero, jokuen webgunera, galdera ikur bat da hor, hiru jokuen hostien, eta suposatzeko da Metal Gear bat eta bi originalak, hau da, benetako originalak horrek sartxie bai. HD Collectionen egoten ziren, orduen esan egon garrazoirik horrek esartzeko. Eta gero kontu da, ia bigarren volumenien edo hirugarren edo eta nadalakoan, ze sartzen da ben. Adibidez Metal Gear lau ez da inoz urten PlayStation 3-tik, nahiko kode korapilatxo deko eta gatxada portietie. Orduen ia sorte apur bategaz horren port bat edo bermasterizazio bat ikusten dugun, bai, gaur egungo plataformatara dago. Master Collection hontan remasterizazioren bat edo ingo dioten esan dute? Suposatxot hori lauka izango dela joku originalatan eta, kontrolak egokitzu. Eta holako HD Collection adibidez egotezan datu base bat, historizeo da nalore anabatuz, talakoak. Orduan, holako zer badan, nik hori nahiot. PC-en bertan, Metal Gear bat eta bi, Solid bat eta bi badauz, baina nahiko porte eskaza dira, eta hirugarren ez dago ninoz. Horro nik alako zuzer nahiot, ja, Kojima ez dago, Metal Gear erdile, berpiztu da, baina, erdile onda, horro nahi da joku originaletara emulatu barik ez ezer, jolasteko aukeri egoti, ez? Ondo.
Zake, Metal Gear boltan dau, ikusko dugu onerako edo txarrerako dan, baina momentuz, saliek posik agertu dire bentsete erabaki honegaz, ezta? Hori da. Urrengo joku garrantzitsuegaz bukatu bien, hemen apurrute, ez? Desorden eta gabiz, errepasatan showcaseko bideojoku honek. Baina, izarratako bat zalantzari barik azkena izan, eta Spider-Man bueltan da, ez? Marvelen superheroiarak da. Jakin dugu, ez? Aspaldi erakutsi bien trailer bat, bai Peter Parker eta Miles Moralesegaz, hor Venom agertzen zala. Baina hengoan, beste gaizkiletako bat agertu da, ez? Kraven Istarize. Eta leku barrizeko bai, oingoan ez diren Manhattanera mugatuko, Queensen ikusi dugu bai hor Peter Parkeren etxien, ez, borrokan eta bar. Eta egiz izan, trailerrak jokagartasun pila auki deu, da nahi zen dago lantzea. Baina ez dugu ikusi berritzasun handi bez, ez, aurreko bi jokuen, ez, Spider-Man bat eta aparte Spider-Man Miles Morales egote ziren, antzekotasun handi zedeki ez. Bai egiz adibidez, simbiontiegaz ez, Venomen jantzionegaz Peter Parkereri botere darrizek emoten txizela, alien hau erabilitze. Eta bestalde, Milesek adibidez, olako planietako aukerideko bere traji dizker. Neko itxuru hona dekola. Bai badagize, olako korrente batzuk agertzen dira izienak ez. Eta... hori pixa arraro intzain nahi. Bai, ez da. Espero, desemoti, egazeitzeko aukeri ez, Spider-Man zara, ez duzu olako bihar, ez? Baina, bueno. Orokorrien, eurrekoan ez, oso kontinuistea lamoten deu. Onerako da txarrerako hori bai, ikusko dugu maien mantintzen daben Insomnia Gamesekoak. Eta grafikoki beste moten olako aldaketan diridekonik, adibidez urek eta errekatik ikusten denak, ez da askorik arritxu, ez? PlayStation 5eko joku beti zen da. Baina, bueno, badakigu zer dauen, bai. Maia etzala txarra, bez? Hori da. Baina... distantzia, errenderizazio distantzia oso handia ikusten da, ez? Mundua. Balan dabe badau popin apurtxu bete, adibidez Miles egaz doan nien, planietan, hori ikusten da arbolatan da azkeneko momentuen karretan da bizgeuzak eta lakoak. Bueno. Eta nik egizidan, ikusten da, trailerra zizan nien eta lehengo hau txarra hau agartzen da nien besterik barik, ez tipo normala badala. Horretxe petxetan nahiko grafiko eskartxuek, ez? Ez dakit, eta hori Spider-Man agartu zan, da zen, bueno, ikusko da. Bai, ikusi horka. Gaizki ez da jolaza, baina nik uste aurreko Spider-Manak ikusita salto bat esperoko genula eta salto hori ez dala egon. Orduan, igual decepzio puntu hori hortik egon laizkela. Baina, konpentsatzen badu jolas ona izateakin, Bai, hori da. Ikuste dute aurreko jokue guztiakinari, hau pila guzteko dakila, segurunik, eta aspertu bazinen, hemen part nietopeko zoazken finen. Neri lehengoen jaten motza bezala. Ez dakite, sensazin hori doko zuen. Baso zen historizora bakarrik, segurunik bai. Gero ja, egize da, bigarren mailako misioak dizela oso repikakorrak, oso... Kolekzionabliak eta ez dakizego denbora pila gota zen, bai, nik esaten dut pixka misio nagusian batez be, Bai, hori zeleke. Bai, egiz izan olako, ez, sigilo misiotxu bat ikote zirela, mere jeine gazta holan, da, horrek oso txarrak ziren, ritmo oso ebeitzen bien, eta aparte hori izan, ez, hau golanen bihar duzu, da ez da beste modurik. Ja horrek kentzen badabezen, suposatxo bai, etxoen ja bi protagonista dauzela eta hori dana. Erakutsi da bien beste aukera saugarri berezitxu beda hori ez da, Milesetik Peterrera aldetzeko, eta alderantzizue bai, aukeri egongo da, apur bete Grand Theft Auto bosten horrez, pertsona izan aldatzeko aukera horren antzekoa. Orduan, ia zelan futiotan daben histori zen, eta edo no seitzeko aukeri dekogun, edo zelan doan. Zenbat pertsona, imagina, pentsatzen zuen godiala aldatzeko, bi Parker eta... Bi zego ere, segurenik. Espan gero Venom agartzen dala eta horregaz baldala jolastu, ondo gomo zela. Baina Venom beste batekin? Bai, segurenik bai. Bidizioan agartzen, harin jaukoan lehenengoan beste Venom bat da, oza... Simbiontik beste pertsona bat edeko orduen. Eta lehenengo jokuko amaiera sekretuen agertzen zan berez nordan, ez? Duende berden semie Harry Osborn berazan Venom, edo simbiontik dekon pertsoni behintzet. Orduen ez dakitzo bengoan Eddie Brocken gana buelteko baizen, bera dala benetako etiko Venom klasikoa ez, edo beste baten joko da ben. Betxet historizek alde horretatik interesgarri zen moten dugu ez, eta berro, gogoak dauz, baina beste soziarra espero negoan, bai, beste apurtxu bet ez, beste maila bat. Urrengo jokue, Ubisoften klasikoa dako bat da, Assassin's Creed bueltan da, Mirage bideojokuegaz,
Eta, bueno, lehenengora komentetan, ez? Askorik ez duzkule harritxu egiz izan, apurbete erroetara buelti da, ezta? Assassin's Creed bat horretara, arabiar girotzi egaz, ez? Bagdaden izango gaingoan, protagonista barriz egaz. Eta, bueno, itxurideko, ez? Assassin's Creed zarrak faltan boten da bezen entzat, nahiko ondo gongo gala, baina bestela apurret ortopediko edo sarkitute modu giltzu dela beba, ez da? Neri emoten da goindala hori, 2007ko Assassin's Creed Bai. oso antzekua da. Eta gero hola gauza berrixak eta ez ditut ikusi. Ez da gize puntutaraino, ez? Grafikoki Egizan ez. mejoratuta baina. Hori da, baina jostagarritasun aldetik ze eskaintzen da ben, ez? Hainbeste urteren ostian, ez da egiten. Igual hori ondo dagoela, esaten dozuna, badare sale batzuk, hori nahi doena, eta bueno, Bai, hortxe dago. azkenengo jokuten azkenin Assassin's Creeden, hori, rolera tiretu da asko, zure ekipamendu hor aldatzeko, edo, ez, hobetzeko aukerakaz, beste goza bat zain ja guztiz, izan Assassin's Creed, baina nik beste boten faltan, sarra bez, ja uste jokupio onditzela, eta beste bat olakoa, bueno, ez dakit, gura dute Prince of Persia bueltetia adibidez, edo ez dakit. Jo, baiet. Ni faltan botatzioten Assassin's Creedei da urteko ia bat ateratzen ez jarutea. Ze gehiegi atera dituzte. Bai, eta bai, ja bai. da kolapsatu. Nire ustez, ja, pixa grazia galdu. Eta hain behaz moa deki jarraitzeko, gauza pila toten. Hombre. Baina, eske honen A ben... Bueno, jarraitzuko da. agindu zien pila bat, ez? Bai, pila, komente Bere genuen. garaia hartzaile komenta, bat, hori bai. da. Baina, bueno, Ubisoft da. Hori da. Ez espero, verdad. Hori da, ba, ez da askori falte, Assassin's Creed Mirage ikusteko, urriak 12 estrenetan da, PlayStation 5, Xbox Series eta PC. Beste joku klasiko baten buelta ikusi gendun bebai, Alan Wake 2 jokagarritasun ikusi gendun azkenik, trailera grazi ez den, ez? Hasik eran, ba, bueno, horrek zalantzatzu deko zuzia ze joku izango da zeinez, baina justo pertsonai bat agertzen da, Sam Lake, dala jokuen karatzaile, edo Max Payne baten arpeize ez, lehenengo originalan arpeize bera, eta hori jazta zalantzarik, bera da, eta listo, da Alan Wake da. Remediko, ba, bueno, gidoilari ezagune, izen burue izen da bera, hauze beraza. Eta gizitzen nahiko itxura ona, Alan Wake 2 honek, protagonista barri zeukiko dugu, alako polizi bat izango dana, suposatzio eta Alan Wake bera be kontroleko dugula. Eta, bueno, betiko lez, joku zarra moduen horre, ez, mundu beldurgarri psikodeliko bat ikuske dugu, iuntasunen nagusi da bertan. Eta etxaizik araitzeko, gure linterni edo bestetako argizek erabiliz, ba, horri biko gara, ezta, horrela tatxeta. Nahiko itxura ona egizizan, grafikoki potentie, eta bilurrezko estena horrek, ni asko guztiat ez behintzat. Bai, potentia di, Neri... Ostia, Resident Evil batzu baino txungu. Bai, beste kutsua deko lez, bai. Bai, hori da oso psikologikoa, ez dakit, Hori zea. potentia. Nahi gustatu zitzaidan lehenengo ebilit nintzanean bere garaia. Arretu nahi, Landar, lehen osan dizut, Alan Wakeena, nik Alan Wake beti lotuta euki izan dut Xboxekin, eta goizean albistetan ikusietenean PlayStation esan dut, ba? Baina, bueno, azken finean, ez dauka esklusibitateak Xboxek, baina, bueno, arrairutu zaidek Xboxek bere historia formatun joko bat izanik ez egitea. Ja. Gutxenez, anuntzioa bere konferentzian ez izatea. Bai, azkenean, ba, Remedy Nadales eta Remedy Epic Games Publishing argitaletxi Nadales, ba, bueno, horbiliko dire ebradatxera. Ba, arraziriko zu ez, Xbox Series alako jokuek faltetan dakoz, justuenik, jokalari bakarrantzako joku handitzuek. Eta bai, bueno, PlayStation bai egiz izan, ikusi dugune gaitzik, baina hor da bize ebradatxera bat abestien artean. Eta, bueno, Alan Wake 2 hau Assassin's Creeden ostien ikusko dugu, zeurriak 17 estrenetan da. Eta zu komentu duzune, PlayStation kontsolatan urtetan da, Xboxen bebai, eta PCen. Iraki itxunon bideojokuetako bat bueltan da, Dragon's Dogma, bueno, maitatue, hasik eran apurreko horratutu esan arren, bigarrenan joku ezagutu gendun oin aste batzuk, eta azkenik ba, jokagarretasuna ikusteko aukeri eduki dugu. Oso itxurona deko, egiz izan, onbatun dugu apurret lehenengo jokuen remasterado dala, ez, grafikoki. Baina hori da jenti gure bana, osak barriro fantasiesko mundu batera itxuliko gara, nun gure personaji sortute eta beste mundu batzutatik balako laguntzaile batzuk ikarritze, ba, bueno, tanetariko, ez, piztizen kontra ebiko gara, izaki mitologikoan kontra. Eta, bueno, joku honen azkenien
zure pertsonaiz sortzeko aukera zabalak, ez? Nahi duzun pertsonaien mota bat sortzie, eta gero hortik tiretute, adibidez, mago bat eitzen bazen duen, zelako astikeri zoroak eta inan zen duzuen dalakoak. Eta oso txuruna, joku honek Dragon's Dogma pik, baina zoritzarrez ez dakigu ez plataformak, PlayStation posterako urtengo dala ja bai izan dut, klaro dagoenez. Ez argitaratze daterik, orduan momentu zitxaran emiko dugu. Dragon's Dogma bati ze jokurekin konparatuko zinuk, ero zeren antza hartzen dutu. Hoxe galdetzean joan. Ez dugun antza jolastu. Bale, badalako Skyrim bat esango dugu 3. pertsonan, baina oso japoniarra da aldi berien, ez? Historitxe kontetako modu eta misioan egituri eta holan, ez? Final Fantasy batxun kutsu hartzen da, bela esan dalko du. Bale, baina jostagarritasuna izango zen gehiago... Horra porrete... estilora. Bai, jokagarritasunatik izabatzen dugu igual hack and slash kutsu bat esango dugu. Borroka nahiko askarra tire, baina aldi berien zure sasoi edo kontrole behar duzu. Txar handiziri, etxai handiziri eskaletako aukeri edau, gero aulgunietan erasotxeko eta holan. Bai, holako, azkenien Devil May Cryen sortzaietako batena da, irakitxu nobera da DMZ-en beti bildan lanien. Eta horren kutsu bat hartzen dugu, ez da holako jakan esla soro bat, geldo hau da eta patxada gehiago eskolastekoa. Baina hortik, ez, holako naste bat izango gendun. RPG-a Japoniarran dibet izango dugu. Ja. Baina oso itxurona, bere grafiko realistakaz, eta eskertzen da, honen buelti ez, salik gure bien, batez be olako bigarren joku faltsu bat egon hostien onlinera bideratute, eskatzen bien, ez, benetako bigarren joku bet. Indie jokuek egon ziren bebai, eskerrak, PlayStation Showcase honetan. Eta gure begira danak irakarri da bezena The Plucky Squire da, hau komente gendun pasan urtien, ez, oin urte bete, Devolver Digitalek eman aurkezpenien, ez. Da alako bidimentzinoko zelda sarra moduko bat, ipuinetan eta girotute, ez. Baina bere berezitasune da, liburu edo ipuin horretatik urten zeinkela, eta mundu errealera igaro, eta hor jokue 3 dimentzinoko plataforma edo puzzle joku baten bihurtzen da. Oso koloretsua eta grafiko superpolitxegaz, eta oso itxura nahi izan, nik uste dut hori. Gainera iten da liburu bat izango esan bezala, baina oso ondo egin da grafikoak, lehioko reflejuak eta danak ikusteko. Eta ia ikusten dozunean telegetik nola irtetzen den pertsonaia iruden eta azten den inguruakin interaktuatzen. Eta gero berriz doian liburura eta berriro da marraski bizidun bat. Marraski bizidun bat da. Ipuin bateko marraski bat eta oso ondo inda dago. Hori nahazten ditu bi estiluak eta gainera inguruakin, ez? Nola biltzezan, ez dakit. Dana, ez? Kuartuan egindadaren montaiekin jolasian plataforma joku bat izango esan bezala, oso originala pentsatu jat. Hori da, ez da, adibidez hori ikusten momentu baten Super Mario Odyssey gogora gartzen da ben parte bat, uste dut ezakit badan pintxurien pote bat edo zer dan, horra sartzen dala eta alako, ez, plataformeo zirkular baten sartzen dala, oso itxurona. Hau aurten ikusko dugu, niko ez da datarik esan, baina 2023ko aurre ikusitxe dau, eta, kontsola danatan, PS5, Xbox Series da Switch, eta PC estreneko da. Neri da geixen guztau jatena igual, joko danetatik, abertu zienak. Bai, oso itxurona eta indizen artien, jarraitzeko gogoa moten da bena. Arraro egiten da, indi bat aina ondo egon da gotea. Bai, grafikoki da horren potenti izeti esan nahi. Ez da esan, hori da, ez da esan india joka txarrak izen behar baizik eta indiak olako produkzio maila tal grafikoan ez dala oso komuna. Postekoa da. Bai. Igual, erritmoa bizkortuko dugu eta purot indizetan sakonduko gara. Sword of the Sea da ikusi gendun beste handizitako bat, hau da That Game Company, hau da Journey eta Apsu da honen garatzaien joku barrize. Ez da estudizio bardine, baina bai bertako taldekidie bai badire. Eta, oso itxurona, grafiko politxek, alako pasamortu eta itxasoa batzen deuz, eta hau jarraitzekoa beste indie handizitako bat showcasekoa. Baina, baitza egon ziren, neba detzen dan indi bat, hau da, Griseko garatzaileena, The Talos Principalen bigarren ataleko ziren duen, Ghost Runner akzinezko jokuen bigarren abe bai. Orduan, indizen nahiko forte bil ziren, ez da? Horretaz aparte,
PlayStation Studiosen euren bain bat joku ikusiko duzen bai, baina kasu honetan gehien bat multijokalarire bideratute, ez? Fair Games, Helldivers 2 edo Concord dire honen adibidiek, danak dire, batzuk zerbitzu jokuek, beste batzuk besteri bari, multijokalarizek, baina ez, apurut Sony hor PlayStation aldentzen dabil oinarteko jokalari bakarrantzako jokuetatik, ezta? Hortik kanpora beste enpresa batzun jokuk agertu ziren bai, Grand Blue Fantasy Relink adibidez, Phantom Blade 0, nahiko itxura politxegaz bizek, RPG japoniar da txinatarrak, ikusko dugu ja gerazen urtean diren. Beste joku bat ez duen aipatu bai, PlayStation Studiosekoan artien, ez da PlayStation Studiosekoa berez, baina bai PlayStationena. Marathon, Bungie jokusarrak buelteko dira, baina ez tekiz erikusirik, ez da honek antzine ziren, Halon aurrekarizik izango zirenak ez, eta Marathon barria alako Tarkov fantzeko multijokalari joku bat izango da, beste bat, gehiago ez. Trailer politxa, baina... Ez da sali gure biena. Ez da ikusten ez, gainera, garbia. Eta oso estetika, oso estilo artistiko berezia dauka. Berezia da trailerrak ikustea. Trailer politxe da, baina hori, gero marathonen saliek espin hau eskatzen. Espero, ez dakitz, beste kutsu bateko guztiz, orduan, ia sortu da nabetik. Da sci-fi total. PlayStation VR pirako jokuek ikusi gendu zen, gehizenak espineukin oso itxura honik, Synapse eta Beat Saber dauz adibidez olan nabarmentzeko, baina erregi esantzari barik Resident Evil 4 remake VR ez, modalitatea izen zen, hasta keri bet, ze ondo ene dauen, joku berez da ez, baina grafiko nadeko zela, baina VR-en, eta aparte ikusti ez, Leon bera, edo, gure eskuekaz, motoserra bate gelitzen egotik labana bategaz, kristona da, osea, hori probetako gogoak emoten duz. Lander, VR bertzio hau izangoa soilik PlayStation-erako edo baita? Principios bai. Aurreko Resident Evil asko zabarrinen dabe, ez? Resident Evil 7 aurreko PSVR-erako bertzinioak iban, esklusiboki, eta Resident Evil Villageek be VR birako esklusiboa izen da. Orduen hori emoten deu. Penide da, jode, justa azken aldizen alako jokuen falte dire, ez, realidade virtualerako, eta bakarrik PlayStationen esklusibak izetie, penide da. Ateraituko zineak ibiltzea VR-en jolazontan? Jokue paseostien igual, bai, normal paseostien, baina bueno. Eta bukatzeko hardware-entzako leku egon zan bai, oso kasu bitxize edo aipatu behar dugu ez. Project Q, oin ja denpora bat filtrezan gaiu ezagutu dugu azkenik, eta ez dago askorik izateko benetan, da alako tablet bat izango dugu, baina ondoan dekoz DualSense PlayStation postan mandoan adarrak edo izango zirenak ez. Baina zer da gaiu hau, da besterik barik PlayStation bosteko jokuek wifi bidez streamietako edo, ez da ez? Orduan kontsoli bierdo superez jolasteko. Osake, kontu da, gauza bardin aldozu lehen, mugikorrakaz, ordenagailuagaz, orduan ez dakitz benetan zentsu askorik dekon gaiu honek. Baina gaina Wi-Fi-tik funtzionatzen du, hau da esanet, sare berdinen egon bertzea. Hori da. Ezin dezuen PlayStationa martxan etxean utzi eta ez da nora jun, eta internetetik ibiltzea. Moten da bana etxik ez? Ikusi ditugu olako saiakera batzuk gero desagertu egin dienak, ez? Bai. Nik uste gaur egon Steam Decka eta Alice Roja eukitza hor biztan, ez? Switche bera, bai, eskenien. Honek izango die, oso kaperitxosu dagoen pertsona batek hartzeko, eta, bueno, oskalo. Oso kaso konkretutarako, nik uste dut, esto es la... Bai, nik uste Sonic berak besteko la itxaropen handirik ez, lehen komente dugu Telegrameko txatien. Hor erdi eskut eta, azteko bere sarrera propizioa PlayStation blogien SSBs, beste adibidez, sartzen dabe aurikularrak batera. Osake, ez dakit, nik ez dut uste traste handizia izango da nik. Orduen, bai, zutin izan da, mian, da oso publiko konkretu batentzat, eta segurunik ez da baskoli salduko. Bai. Ez que uste dut. Ez espadokaso mentzat aurreikusitza. Etxian beti biltze zala telebista bat partekatzen edo lako zerbait. Ze ulertzen dut hori, eraman baldin badozu, eta hainbat joku jolasteko aukera baldin badozu eskuan, ez? Zaila ikusten dut dela.
claro, potentzia hori olako gauza txiki batean sartzea, baina kasu horretan bai, baina bestela, Claro, eski apatu dugune, aldo zuen bardine mugikorregaz. De hecho, badauz PlayStationen aginte ofizialak mobilentzat, mugikorrantzat, gauza bardine etxeko. Bai, Osea que- Sony Xperiak eta betidanik euki da, aukera hori. Adibidez. Orduan, bueno, orokorrien PlayStation Showcase nire apurbeto txitxisten, eta hori zebera ebilnaz irakurtzen foro batan eta, ez, webunitan. Nik zuk esan dozuna, Dana, tiro, Squire hori, gero, pare bat gauza bakitela jendean nahi da bela, ez? Spider-Man, Alan Wake eta Metal Gear Solid, eta bestela, Baina falta ziren beste bi joku handi, eta horretaz aparte, eurek trailerrak nahiko eskazak inatez orokorrien. Ez dagoen trailer bat esan dena, zeon hau barrio ikusbiot. Ez dagoen bat abez. Baina esklusibotatik, titulo handietan esklusibotatik, soilik Spider-Man. Ze Metal Gear Solid generazio berrian, Assassin's Creed generazio berrian, Alan Wake generazio berrian, Dragon's Dogma ez dute esan, ez? Ez, baina atarako izango da, bai, kako da, osea que... Eta jazta, beste guztiak indiak, ja, praktikamente. Bueno, VR-ean haukazu, baina VR-a nitxoa da. Bai, eta hori, gero euren PlayStationen Studiosen jokuek, egiz izan, eske, jatez guztia bapes, osea, normalien PlayStation Studios urtean zan momentuen jasan, hau ikusin behar da, ia ze prestetan da ben. Eta oingoan, horren beste estudio barri erosi da bez, baina orokorrien estilo horren handizek, nabari dala. Hau Fair Games, Concord, vale, osea, trailerak ikusi da dinezu jarraitzuko dut, baina bardizti, Osa PlayStation Studios dagoelako atxien, baina bardizti berez. Arraroa. Azken finean, gogoratu behar dugu, eventu hau, showcase hau dala, eiruko eventuaren ordezkoa, orduan. Hori da. Esklusibo batekin bagarri jutea, nahi irutze zait, nahiko pobrea. Bai. Tema, zentzuten ez, ia pandemisek benetan horren besteko eragina izen badaben bideojokun industria osoan, eta dana aldatu badaben. Ze nahiko eskaz, danak, baina eske danak. Bai. Ikusiko dugu Xboxen ere egiten dunean, ze Redfallekin hartu nostiakoakin, dana jokatzen du zeakin, Starfieldekin. Bai. Eta torkizuna begire be, bai, erosi dabe Bethesda, ja azken itxe pasadan horregaz. Ja. Eta Activision Blizzard, baina ondinoko horren joku ikusteko falte da, osake. Bai, konsole, ez da izaidan gertatzen konsoletan, batipat, baino oso arraro da, eta, salmentak ez dia txarra konsolena behintzat, PlayStationenak bastante saldu du. Xboxak ezain beste, eta hori PlayStationak eukizula zea, Arazoak txipekaz eta, bai. Txipekaz eta, saltzekoa, bueno, estok arazoa izan zuen PlayStationak, Xboxek, baino alare, oso gutxiari diatatzen, ez dakit. Hori norbaitek azaldu beharko du, zeatik gertatzen, nimetzet ez dut ulertzen. Bai. Bueno, honetanak ja apurete ospinegaz amaitzuten, dezuen. Beste, urrengo albistera pastan gara, ez da? Hori da, ze badator The Creative Assembly eta Segaren, urrengo proposamena irten da, Total War bat da, eta Total War Farao, ez? Faraoien antzinako Egiptora, joango oraingoan, eta, ez dugu asko ikusi, ez dakit trailer hori baino gehiago dago, baina badokazu albistea gamerontxia.eus horri aldean, eta dago trailertxo bat, dala gehiago sinematikoa beste ezer baino, ez? Azkenean, Total War batean desiatzen ibiliko ga ikusteko xehetasun maila egongo dan, ez? Olako borroketan, baina, salpen txiki batzuk eman ditu, ez da? Eta dakiguna hori da, Egipto berriko imperioan, ez? Pixkat aro horretan, brontze aroan aurkitzen dien hiru kultura desberdinekin jolastu izango dugu, egipziarrak, kanaanitak eta hititak, eta, danera sortzi fakzio izango diela, eta gero, bakoitzak bere ezaugarriak dituen buruzagiak izango ditu. Eta, esan dabe, kanpainak oso dinamikoak izango diela, ez diela ongo biberdin, hau ez dakiten nola egingo daben, ez? Hausaskotasuna ipiniko daben, hor, bizkate aleatorietate bat, ez? Eta ez bakarrik kanpainetan, baizik eta baitza efektutan, ez? Borroketan egongo dien efektutan, ze itxura danez, ondamendi naturalek
parte izango dabe borroketan, izuteak, ekaitzak eta bestelako olako efektu batzuk egongo die, olako gertaera batzuk. Eta esan dabena izan da, hau PC-erako esklusiboa izango dela, eta gainera urrian irtengo dela. Orduan, bueno, seguramente urrengo hilabetetan joango gara ikusten beste irudi batzuk, beste ikuspuntu bat, gehiago borrokena. Bai, hori zea. Ez da igual salik eskatzen bienaz, esaten da, ja, garai honek asko jorratu dizela ez, igual ez bera Egiptogaz, baina bai inguru honetan. Orduan beste zer espero esala edo. Eta bai bada egize, Total War Warhammerra nostien, irurek ze handizik dizizlako astakerizi izen da ganera, danak batzeko aukeri dauela. Osa, hau apurubete oin bigarren mailako moduko haitzen dela edo, ez da? Zela esaten nahi dozu dana batzeko aukeri dagoela? Total War Warhammerrak hiru jokuek badeko zuzen, hiru jokuen kanpaine batu eitzen da, mapa osoa. Ta da... bitu. Ez da keribet, erraldo izea. Eta orduen, da ganera hori, ez da zenbat DLC-eko zen hori begitze da, horraipiko dira asko, baina... Ez egisa da, azkenengo Warhammerrena potentia, potentia izan zen. Bai. Jo, eski ikuste dozuz zelan dauzen model eta izakizek eta, bueno, unidadik eta zoratu itxizara. Eta orduen hau ikusten farao hau, horre Steamen badauz irudi batzuk, adibidez. Eta, ondoen jedau, baina hori bigarren mailako modun ikustezu, edo ez da parera heltzen. Igual, haidia urrengo Total War handia garatzen eta tarterako atera dute, gauza bat ezatena. Ez deguen beste produkzio kostu hartuko, zerbait pixkat monoak kentzeko, bueno, pasoko... Horrekoan behar izan bien, Troia atara bien justo txikitzu zala, eta... Eri pixkat tristia, ez da gaiza baritzek esan da, bena, ez etara urtero joku bat, itxoan buskat eta etara bat ganoraz. Hori da. Seganera justo Total Warrak dire, nahiko bilbide luzi ekutzen den jokuek, ez? Eta ez saldo 60 eurotan. Eta laiak bozu zerbait, ez? Ja. Itxoitze hori pixkate harinago egiteko, jaitsi presioa, eta zerbait txikiagoa, baina, bueno, hori presioarena da arazo bat, egunen baten igual komentatu leikena. Bai, horregaz joku da bentset, Ez aiozu FIFA-ri. Joder. Ez, FIFA eta danak, ez? Azken finean, nik ulertzen da, tarela triperea batzuk, balio leikena, balio da bena, baina beste joku asko, ematen da hoia, esken danak irtetzen dira presio hortara, orduan neri abe presio hortara bota diot. Eta bestela India konsideratzen da, eta, a ber. Aurrekoan zan, aterazana, Kerbal Space Program B, Early Accessen, zenba zan, 50 euro edo 60 euro. Eta nera desastre bat izan da. Uste garatzeak egon diala puntito lagatzeko jolaza. Ostras. Jo, eski, zarbide goiztiarren ez izu atara iruro. Mailako presizio. Osa, zu beta bat ezin dezu 60 eurotan atera. Hori da. Que bai, gero pertsona horrek joko osoa izango du, baina dabilen bitartean zuri beta tester lan aiten nahi zaizu, eta zu ordenai hortatik datuak lortzen naizea gero optimizazio prozesuan pila bala onduko izuna orduan. 60 izin dezu atea. 40 ere, gero ondian arazoa kontutan hartuta, baina, bueno, arazo horiek ez bazian egon, 40, bueno, zerbait asumiblea da. Eta gainera Kerbal Space Program da, ez gehi triplea bateatik. Orduan, erdi indi bat da. Ikustat, egunen baten ja, biogula, pixkat debate serioagoa presio buruz eta, baina, bueno, igual oin, ze pentsatzen gatze klikasankeko finalari buruz komentatzen baldin badago, pixka, Lander, zubili seinalan Master of Ceremony MC lanak egiten. Hori da, ez da, pasan zapatuen Euskararen etxian egon ginen, klikasankez Bilboko gamerren lehiaketien 3. finala ikusten. Eta, bueno, ja tope da bez, Rocket Leagueko gitarerik trebenan ordan Bilbon. Real Killer izeneko gazte bilportarra nagusitu zen. Bueno, 8 finalista egon ziren bertan, ez? Final laurdenetatik hasitze. Eta egiz izan, eneban espero, baina justo Real Killer hau izan zen, teklau eta sagu erabiltzen bazan bakarra, eta berak lortuan garaipena, Osa que, ojo. Teklatu eta saguak manejatzen zuko etxea, Bai. Uste. Berak eroan bazen, bere etxekoak, eta antxe biltzen, bai. Jode. Beste dena mandoagaz, bueno, danatareko mandoagaz, PlayStationeko ikusi gendu zen, Xboxekoak, Switchekoak, baina teklaue txapeldun. Maia txukuna, alata, Bai. Nik flipau bineban, piskat ikusi neban, eta ostra. Nik bideoan zati batzu ikusi nituen da zanun,
nire maiatik bentsat oso gorago daude hau. Bai, baina, bueno, egiz da gol mordoa egon zirela, zuet inozuna, Kreston maile, eta egiz da, nahiko, kiroltasun aldetik eta jarreran aldetik sekulako maile erakutsi bila, bai, ja partidu bako etxea maiz izan nien alkarrerizko emoten, da zorizontzen dalakoak, da oso gustora orokorrien, eta, dik beretan zainozko partidurik onenak ikusita orokorrien. Bai. Ez benetan, hori posa emoten dago. Hori zera. Ikustia, disfrutatzen daben jendia, eta gainera honek ordua sartu, eta badaukala, ez? Bere publikoa, bere bueltia, eta gainera euskeraz ikusi leikela. Eta gainera, balioko diotela, pentsatzet beraien joko nahiko gustokoa izango dela, eta, beraien mailan eta lagunak egiteko balio izango diela, beraz, hortik oso ondo. Eta gainera, Lander, gizkiz banago, irabazleak sari bat irabazizun, ez? Bueno, ez da bakarrik. Txapeldunentzat 150 euroko pare txartela zan, eta txapeldun ordientzat 50-ekoa bai. Sari bat nahiko potolo bai, Gaztetxu basaren, ze gusto txapelketan, 10 eta 16 urte bitarteko gaztik ziren, orduan, 150 euro baiko zuzen jokuetan gaztetako, asko da, Bai. Iru jokoa zuzen, iru triplea. Hori, Bai. Honek eurentzat erosiko itxu, ez bono kulturakin ikusten diren gauza batzu bezala. Bukatzeko esan behar da, Klikasank bera dala Bilboko udalak eta Euskaltzalin topaguniek, Arrapasank gaztientzako aizialdi programan kokatzen da ben, ekimena, ez? Klikasank ez aparte beste hainbat geuzetxutzen da bez. Baina, Arrapasanken helburu nagusize berez da gazte bilbotarren artien euskeri ez sustatzi, Eta orduen dizen pajardura danak izan dire euskeraz, ez da azken finen. Interesgarri halako ekimenak izatea. E-sportetan euskarak zoritxarrez ez dauka beste toki. Eta, holako zea dauzkagunean, ekitaldia dauzkagunean, eta, beti gemerauntziak ere bultzada ematen die. Eta, gure partetik bintzat eskerra baitare esan duzun bezala, ez? Bilboko udalari eta bestia zintzen, izena Euskaltzaren topagunea hori da. Hori da, eta gero esan Gari eta Lander ribe bai, ez? Egin zeben dana gaitik. Baina, hiru ordutxu, JFO komentetan, osake bai. Bai, ez da makala, ez. Ja, ze barren urtea da, Lander? Hau, hiru garrena da, bai. Ja trajektoria polit bat egiten nahi da txapelketa, Bai, honiko Rocket Leaguek indartzu jarraitzen dugu, oingoan izen da inoz baino parte hartzea egitzeko ekitu guzna uste, tokarzpana bien. Orduen, bai, oza... Zemat izan ziren, 60 bat ero? Izen emotik guztire izin ziren 89 usteot. Aha. Bale. Eta 89 horri jolastu zuen azkenean. Bai, azkenean ziren dutanak lehenengo fasera, batzuk kanpoan gelditu ziren, baina orokorri bai. Bai, asko. Eta importantena, azten doa txapelketa urtero. Jende gehiago, David? Bai, ez dakit atorren urterako Rocket League gorren besteko injarroko da ben, edo... Bai, eske, gero ez da jakitzen nolako jokuekin, ez? Ja. Azkenean, Lola bez, eta hainbeste entzuten, jokalari kopurua hor dago, munduko txapelketak hor dare, baina, gero txapelketa bat egiteko maila horretan zailagoa da, baita egia da, bosteko talde bat lortzea zailagoa da, individualki bakarka jolastetan jokua, baina hori behar dago. Egiz Rocket League honena da, doako ezetiz aparte crossplay deko la plataforma guztizien artien. Baita be. Nik uste horrek asko lagundu ziola jolazonek crossplay. Pentsatzen daude irabazi zeban honek jolaste zeban xagua eta teklatuakin, PC-an jolasteko dela normalian. Eta txapelketan Switch-ean jolastu zeban. Ez, PC-ek ikuiken duzen berez, eta danantzako mandoakaz. Hori da, ez. Kontua esan batzu jolaste zebela Switch-ean, eta zuek ipingi jatzuela Switch-eko manduak, ez? Erak be eukitzeko... Hori zera. Ez aldaktzeko asko, ez? Oituta zeudenetik. Bai, berez, dana saltoa, ez? Xbox-eko mandoan pehien dau, eta Switch-en eskuinen dau. Orduen, ja, tonteri bat emoten dugu, baina piloan aztetan dugu, osake. Bai. Noski. Eta, bueno, Switch-eri buruzen beste berba egin da gero, igual honena da, The Legend of Zelda, Tears of the Kingdom buruze komentatzia, ez? Ni be gogoz nago entzuteko, abese dako zuen esateko. Nik eser gutxik uste dut eta.
Analizia. 2023ko bideojoku handizenetakoa gure artien da azkenik. Ize bi aste igaro dire ez, The Legend of Zelda Tears of the Kingdom estrenatu zanetik. Eta zelan ez, gu momentu hartatikona Linken abenturari gogor emoten ibili gara ez. Hyrule Erresuma eraberritua murgilduz, almen eta zaugarri berrizek ezagutuz, zein, bere erronka irudimentsuek gaindituz. Bideojoku ondino amaitxu barik deko gule esan bierra dau, ez dugu analizitik egin nahi momentu honetan, ez da, behin betiko iritsirik emon nahi ere. Aran dabe, izan bier da, spoilerren bat edo beste egongo dala, orduen, espado zuen jokueri buruzko ezebez jakin nahi, ez entzunametik aurrera, ezkara, buruzagiren bat edo beste akatu dugu, misinio handiren bat edo beste pase dugu, baina joku amaitxu bari da, orduen amaierako duguzak kanpoan etxiko duguz. Ez dago la spoilera hondirik, ez? Hori da. Esan dugu zunean. Hori da. Osa, nik ez da jolastuko dut, baina jati importa entzuti adibidez. Baina igual egongo da norbait, ez da gana nahi, esebe jakitu. Esebez, hori da. Kasu hortan. Vale. Hori da. Azien ez da harritxeko, ez? Danaz ikusti ez, aventura erraldo ize da, baina bai bilgara ja hainbat orduz, ni neu, ez dakit, 15 ordu, ez hartuko netxosen ja, olako zozer, nahi kotxu, gehiago igual. Ez dakit, orduen, lehenengo sentipin honek emoteko moduen gauz, ez da? Segizea kritika eta balorazio bikainek jaso da bezala, 10/barra ikusi duguz, ize zeldarik honen anartin kokatzen dabe lehenengo kritika honek. Baina, zelan ez, azken zelda danatan hori zebera ikusi izen dugu, ez? Gero denpori egaz igual nota honek bajatu indire. Salmentek azbei posik egoteko arrazoiek deki ez, Nintendokoak, zelen 3 egunetan 10 milioi ale baino gehiago saldu da bez, aztakeri bet, zelda topera dabil, eta holan jarraitxiko denporatxo baten. Nik hor flipatu naban, albistean ipin izin balako, Japonian, ez zala izan hainbeste, alatabek kristone errekasta izan da, ez, mundu guztian, baina Japonian itxurian ez diela hain zelda saleak, eta konparatuta beste joku batzukin, eta arritu nahi joan, ez? Niretzat hain da potentia, baina igual dalako ez da oso Japoniar estiloa, Hori da, nire hori pentsatu dut, baina jode, ez dakit. Betiz neolan, eta ez da aldatu joeri ebez. Breath of the Wild pila salduan, igual hori bai basan apurbete japonerrantzako gehiago edo. Baina ez dakize baina ez dugu egin olako injarrik bertan. Gehiago izan da mendebaldera begire, ez? Zelda beti gora eta bera gabizela, ez? Jokurik honen artien, baina... Bai. Eta Lander, ze irutu zaizu zuri? Ni pixkatibili naiz, Lander baina bastantez gutxiago. Nahiko nukena baino gutxiago. Baina, zerbait, nonbaitetik azteatik, mundua ze irutu zaizu? Hasik eran ez, ikusko dugu Hyrule bera, Breath of the Wildeko Hyrule bardine ikusko dugu. Baina egize da, historizoan hasik eran aldaketak ikusko dugu zela bai, ez da, lurraspitzik azten da joku bera, bertatik gaizkize urtetan dabil, eta bertan pasan diren goza batzu gaitzik Linkek bere besoa galtzen dugu, eta aldi berien zelda desagertu ditzen da, ez? Hortik aurrera hasiko gara zeruen, pasatan dizen gauza gaitzik Hyruleko gaztelu ebera zeruran txaltzetan ikusten dugu, eta bai beste lurzati batzu bai. Eta gu bertatik ja zerun hasiko gara, ez? Linkek besoa berreskuratuko du, baina kasu honetan ja hainbat bidizotan eta, ez? Amiiboan eta bar ikusi dugun beso magiko hau izango da. Eta lehen orduetako protagonistia zeruko herrilak izango dire, ez? Bertan biziko dugu tutoriala eta botere barrizek erabiltzen ikesko dugu. Egiz izan bero baten, tutorial hau lehenengo jokuan oso kopia praktikamente. Bai, larri eta dana. Bai. Ez dago modurik saltatzeko, ez? Ez. Egingo dugu, goza bardine, lehenengo erakusko duzku ez, bera kontrolak eta apurtxu bete manejatzen, eta mirko dugune da, hainbat santutegitara heldu, bertan, dauen boterik lortu, eta botere horri lotutako erronka bat gainditu ez. Osa da, lehenengo jokuko tutorial, bardine, ez teko apenas aldaketarik. Bai, badauz elementu barriren bat edo beste ez, batez be boterik lotute, baina ez da bolan nabarmentzeko ezer. Niri ganera, luzia izan jaten be bai. Ze jauroko horren badakizu zelan futzetan da ben, eta leku oso handize da, egiz izan. Zeruko irlarik handizenetariko da momentu ikusitena. Eta ordu pila motezuz bertan. Baina niri gogaitxuta dana. Gainera ez da erreza mugitzea toki batetik bestera. Lehenengo Breath of the Wilden erreza ozen toki batetik ez da jutea, baina hemen uarte bat, uarte flotante bat izatean,
hueko asko daude, orduan toki batetik abiatzen zea, eta zaltzu, ostra, hemendik ezin ez pasa. Hortaz beste toki batetik honbet. Bai, Igual horretarako... luzetxoa hileizke tutoriala badakien jendeantzat. Baina, bueno, ulertzen dut jende bat egon daitekela... Behar da bena. A ber, luzea da, baina nik uste ez dala oso aspergarriara, Luze, eila izketzula, Lander, hasierako uartean, daun guztia ikustera jutean nahi bezu. Bai, suposatzen du bai, eta mekanikak berez oso antzikoa dizelez, ez da bolan aldaketan abarmenik. Bai, botere barrizekaz eta horrek probetan ebilinaz, baina bezala deko sentipen azkenien antzeran nabilela. De hecho, santutegizetako bat, elurrezko edo leku hotz baten, eta lehenengo jokuen moduen, erropa beroak bihertuzuz leku horretara altzeko. Eta, nahu egin... Janaria, de hecho, esplikatzea izu, janaria piper pila badaude. Hori da. Eta janaria egin eta hotza pasatzeko. Hori da. Eta orduen hori sentipina pora ziren, ez? Hau jolastute dekot, eta horregaz bueltaka. Eta, bueno, hori jartzen gara, botere barri zen barloan, ez? Ezagutzen dugu, aipatu dugu saio honetan, alde bat ditugu eskuegaz gauza mobitzeko aukeri, ez? Eta horretaz aparte, interesgarri zedana, gauzak lotzeko aukerie. Orduen, baldugu adibidez, olako karreta moduko bat lotu gantxo bat ene, eta hortik, irlatetik bestera mobitzeko olako, ez? Tubo edo goti moduko batzu dauz, horretara lotu, eta, apurrete zeharkatu, ez? Ezkenien. Baina hori da, tutorialen ikusten dugune, benetan, gauza pilo hain leik ez ultra esku honegaz, zorakeri batzuk ikustea zorre erreiten eta izan zoratzeko izenak, benetan. Nik ikusitu bideo horiek eta alucinantea zion, jendeak egin duen. Ez que Zelda baino gehiago maten zu. Bota adibideo bat, ez? Little Big Planet edo lako zezarrez. Jo. Nik ikusietena, egazkin bat eginda, laserra jarrita, bea bakarrik igotzen da gora, eta boss bat bera bakarrik. Bai, hori ikusien dibe, bai. Dron bat bezala? Dron bat, praktikamente. Bai. Nik ikusitaz kaiola erraldoi ekenje, barruen laserrak azue bai, eta horren etxen bizan kaizoli bera mobidu, txarran ganin askatu, txarrak arrapetan egiten ziren, eta laserrak danak hiltzen, alisto. Eta baita ere jendea tankeak egite ditu, Bai. Link barroan sartzen da, babestuta doa, hormakin, eta gainean kainoia dauzka, eta pum. Hori da. Funtzionamendu berez ez horreza da, zuzuaz, adibidez hartzezu kurpil bat, eta dekozu, safla bat burrinizko bat analakoa, eta zuk horretara, itxasten dozu, ez, botere honegaz. Nahi dozuzen beste gauza aldozuz itxatzi, baina gero aktibiterakoan, kolpe bat emoterakoan aktibetan duzu, baterize edo dekozuzuk likidara soinien, eta hori ezagutzen doa. Gero eta gauza dukin, harina usagutuko da, orduen apurruet kontrolen bihar duzu hori, ez da? Eta noski bateria hori jokoan juna aurrera juna ala hogetu handitu itan dezu. Bai, hori da. Eta beste objetutako bat alduzun eitzatzi bai da baterizeko, bai, orduen igual kasu batzutan alduzu bateri piloa jarri, pizu gehiago moten dutxo, baina bai ez duzu erabili bierko zuk darazun bateri propia. Orduen, jokatzeko aukeri moten dutxu. Gero da fizikak dauzilez horren ondo zain jute, gero eta pizu gehiago jarri, gero eta baterik gehiago jango dutxu, horren hori bekudeatu enbierro duzu, eta oso ondo pentseta dau, eta ez dakitzelan ez dan jokua purtzen. Zelako gozak alduzu sortu fizika atagazta funtzionan da bena moduz oro baten, eta ez, jokuk aguante ditzen dugu dana perfecto da, horretan astakeri beda sortu da bena. Joder. Beste gauzat ezatatik, Lander, lurrazpian zu ibilizea? Bai. Nik ez dut aukera izan, bakit badagoela lurrazpira jutea, baina ez dut aukera izan. Ze moduz dago? Ba, ez da hori, azkenien zerutik azte zara, baina ja bertan zerutik ikusten duzu jairuletik dauzelako zulo moduko batzuk, ez da bertatik gaizkizie urtetan, eureko jokuko mali zauzana, horrek urtetan, ez? Eta hortik lurrazpire zoaz. Lurrazpize da alako jairul buelti emonda, berez. Da alako upside down bat Stranger Thingseko alako eso zer da. Baina, bertan ikusko dugun egeizen bada iuntasune, orduan junbier gara alako argize eitzeko objetuak, ez? Hau da joko beste barritasuntako bat, aldozuz objetuek fusiones, zularmakaz edo gezizekaz, eta bar. Eta horretareko bat da adibidez, olako argizetzen daben landara bat, eta orduen, argiztatzen zoaz, ez? Lurrazpize.
Zein da lurrazpizien arazorik handizena? Ez da zer. Oso, ustute dauz, ez da benetan ezer interesgarririk itxeko, olako sustrai moduko batzuk junbirko gara aktibetan, justo santutegizien azpizien dauzenak kokatute, eta horregaz, arregistratzen jungo gara benetan. Baina besterik ez dut topeu, leku zaiena da, txarro oso indartxu dauz bertan, buruzagiren bat edo beste bega dau, baina benetan ez da zer interesgarririk eitzeko. Orduen, horra arazo handi dauz, da jairuleko erresumien tamaino epiko ezen naben leku bet, baina ez dago ezer eitzeko eta bueltak asabiz, beti zerren bile, baina ez tozu benetan topetan. Askotan igual leku batera eta bai jartzen dutxu izena edo, eta dinezu, hemen zozer egon bierra derrigor. Eta bueltaka, da igual dago olako dendaren bat, asko jota edo olako usaren bat, orduen. Beti dekote sentipen hori, horra bagatzen ezen bakotxien, ez da hola bukatuta. Bai. Hori DLC baterako ere, eske ez dakit. Ez dut uste. Honetan ibildira, hau da bigarren jokuen ardatxatako bat, orduen ez dut uste. Lekuren bat edo beste bai badago apurruet, bai sakontzen dabe gehi hauz, igual dau, misiñan dirien badau bertan, baina oso mugatute dauz, eta ez da benetan, ez, ego duzun erdize bez. Eta aparte, lekuen motxadalez, esploretako, jairuletik, igual aldago nutxik eta ez egotin bizinerik ez ezer, baina orokorrien ez, politxe da eta badakizu, bitxu mendi hori egon gudot, edo ibai hori jarratxuko eta nora doazten eruten dozten. Baina lurrazpizen, ez teko zu erreferentzirik, honek sustraizeken dute, eta ez tozu gozatzen, ez hortik ibiltzen. Orduan, niri momentuz ez tozte erakarri eta ez dakitxe erakarriko ez dut ikusten guzandirik egon gani bertan. Zentzua, ez? Eta antzekoa pasatzen dabe bai, zeruko irlakaz, beti bidizo datan betzetan gendun bertan egon gozela igual mini jokukoa edo, baina horretan bestau, ez ebez orokorrien. Azara egon leku askotatik ez, zeruko irla honetara ikusi gendun ahonumak erakutsi ban gameplay horretan, ez, adibidez, zerutik jeusten dizen arrizek erabilitze, eta askuko botere barreztako bategaz, hau da, denporan atzera itxiegaz, barriro zeruri egoatzarela. Eta bertan doz, olako erronka soltiek, santutegiren bat edo beste bebai, baina honek be nahiko gutxik dauz, eta erronkarik handizena da leku batetik, irla batetik bestera juteko bidie topetie. Baina horrik endute, ja bertan zauzenien, objeturen bat edo beste topeko dozu, baina ez dau eserreitzeko ez. Nik, ez dakit, entzun dutenakin, ez? Ez da enkajatzen nahi beste. Zaten dutena da, jende guztiak kiston lorak, eta gero justo, faiatzen badabe bi gauza berrixak, ez? Diela zeruko irlak eta hori lurrazpikoa. Niri, esan bideo guztetan da biztela, zelda dalako, niri zelda salinaz, eta horrez dut igual benaiko guzteatzen. Orduen, gozabarze probetan, batez beko komente beste botere bat, dala, komente dugu berez aurretik ez da, baina, objetuek armakaz batziena, horregaz asko jolastu berko dugu, ze kasu honetan, arma gehizenak hori dauz ustel dute moduen, gaizki honegaitzik, eta orduan ez tekie jerrandirik. Orduan jumi gara beste elementu batzukaz nahazten, eta orduan bere boteria handitzutzen dugu, ez? Adibidez, aldugu arribet hartun, eta espata bat mailu moduko baten bihurtzen dugu, eta mingi zabetzen dugu, ez? Baina, grazizideko, badibidez, etxaizeko indeki esalako adar moduko batzuk, edo, euren atzaparrak eta lakoak, horrek batute, ja bai lortuko dugu espatintzako modelo barri beta adibidez, ez? Adarran itxuri hartunde, eta beste arma bat sortzen dugu. Baina, kaso hortan bai izan behar da, orokorrien arma gehizenak nahiko itxusizek dizela, eta ez dakit, mini etxen duzu, baina beti zauz batzen gauzakaz, eta falte dire igual arma potenti hauek ero espero dut egotie, eta horrek ja beste gauza batzukaz batzen juti, eta oniko gauza potenti hauek sortzi, ez? Baina momentuz nabiletzen, arrokagaz batu beti, maiuk lortzeko eta arrezek aburtzeko, edo lortu duten, ez, bokoblin baten adarra, hori beti hori erabiltzen eta lakoak, badoz gauzatxo interesgarrizek, adibidez, lizalfoak ditzela honak sugandila moduko etxaizek, horren busten erabilitzen batu ezkero, latigo moduko baten bihurtzen dozu dalakoak. Badoz gauzatxoek, baina gero beti zabiz fusiño bardinek edo soantzekoak egiten, orduan horreri beste ez, zer faltiako, ez dakit. Nahi, arraro, ibilen naizen gutxeekin, intzaitena da,
Breath of the Wilden tutoriala bukatzen zenuenean oso garbi, ez zaukazun horra jun berrik, baina nahiko garbi jartzen zizuten zera juteko. Bazegon bi mendiren artean paso hori eta iritsiten zinean zea batera, posada batera. Nik uste mundu guztia horrera jo genula lehenengo aldiz. Amengoan, oraingoan, gesten zeanean goiku hartetik tutorialak egindakoan, mapan puntua jartzeizu, baina jartzeizu gazteluan. Eta karo, nik esaten hon, baina gaztelura ezin gona izun. Ze lehenengo, de hecho lehenengo Breath of the Wilden, gaztelura ezin zea jun, zea daude. Beste torre laserdun bitxoiek. Eta, karo, orduan esan hon. Bueno, hemen objetiboa jartzen di dorrera juteko, jokoko objetibo principala hori dala, ez? Dorrera jun eta zeitea. Karo, orduan hasi nintzen beste aldetik bueltaka. Eta ez nun ezerre aurkitzen. Eta Breath of the Wilden bezala dorrea badaude, mapa zeiteko, nola zan nuken, mapan zati hori desblokeatzeko, baina juten nintzen eta ezin nuen dorrera ego. Orduan, oso galduta ebelin naiz, hasta que esan nun arte, bueno, erdira jungo naiz, haber, ze pasatzen den. Eta orduan, konturatu nintzen, erdira jun bertzara. Igual, baitaren nik pentsatu nulako, de, hau izango da, bukarako objetiboa jartza izuna, baina orain zeure kasak ebili bertzea, baina ez erdira jun. Esaten den baten bat, zoratuz dadin beste hauza egiten, eta, horra jun berra dagoela. Bai, bestela be, suposatzeot, orokorrin jakingo dozu. Erdira jun barik be, kitzigora bera jokuek idatzen dutxu, bez? Adibidez horre, ipar mendebaldien ageri da olako, tornado erraldoi betzeruen, olako gusatxuek, ez? Badauzia bideratzeko jokalari ze. Baina izan zentsu horretan be bai, ez da inungo sekreturik. Misio nagusizek Breath of the Wildeko leku pardinetan gertatzen dira. Hau da, Goron, Zora, Rito eta Gerudo herrizetan. Osa hor dauz misio nagusizek eta horra joan bierzara. Horren zentsu horretan be apurruet, zaitez epsinioa do, baina zaztau gauza barrik asmatzen, ez? Protagonistak ize bardine dire, leku bardinetara joan bierko zara, apurruet aldatute dauz. Eta hortik, biziko duzuz misio nagusizek eta gero templure jungo zara. Templuen kasuetan bebai, hemen spoiler askorik konte barik, baina eurreko jokutik, bueno, bentsetean iztasun gizadeki itxuraz, eurreko jokuen ziren honek pizti jainkotiarrak eta barruek eta orokorrien estetika barriniko itzen bien. Hemen ez, bakotxa bere estetik idiko hori eskertzen dela, hori nahi neban. Baina funtzionamendue da eurreko jokuan bardine ez, sartuko gara templu batera, erdizen jarriko dozkue olako gailu bete do, hori aktibiko dugu, eta esango dozkue, templu honetan junbezara lau leku honetara, lau bost leku honetara, honek eusak aktibierko dozuz, barrio beteko zara erdire, eta buruzak izen kotrengo duzu. Orduen, nitzako zelda baten, ez, mamine beti zala templu batera sartun, jakin, ez, zelan funtzionetan daben templuek zerren bihar dozun benetan aurrera aitzeko, gero, erdiko objektu berezize lortu eta horregaz ja gela gehiago zabaltze ziren, ez, alako Metroidvania kutsu hartzen bala. Baina hemen ez dago alakorik, nahi dozun ordeni aldozuen barriro, erronkatzuek santuteg izenan oso antzekoak dire, alako botere bereziren batera bilitzen, gauzat desblokietie. Orduen, ez dakit, eske, denbora guztien hau ez, alderatzen eurreko jokuegaz, eta larra antzeko haitzen date, bigarren jokue da egize da, baina 7 urte egon dira hau garatzen. Orduen, momentu ez egoten sentipena da, ez dakit, zozerrokorre... Nei, amarra ematea exageratu edutzen zait. Jolaz ona da, baina amarra exageratu edutzen zait ematea. Etzeko da larratzekoa, erroko jokuaz. Esan dozuena gaitik, DLC bat egoten dago. Oso joku baten DLC baina... DLC oso onti bat, baina bai. Bai. Jairu lista horren bezaldatu eta dauzen leku barrizek... Nei mapa berdina modifikatuta, baina berdina izaten jarraitzen ikuste asko penalizatzen dula. Ze ja, mapa osoa Breath of the Wilden libatzea, gizunun daun. Herri hau atelia hemen dago, eta zea... Goroen herria handao, eta ja, zuzenean jula izketzu gara, orduan. Pizkatzea hori galtzen du. Impresio. Freskotasun hori eta azkenin Breath of the Wilden hartatxa hori zela esplorazioa eta ikusti denun dauzen goza, dara joan gona esploretan ia zer dauen eta ez ustekoak hartun. Hemen be badau hori, baina eleko ezagun baten da, eta ez da horren da datute justifiketako 7 urte egon dizela hau eitzen, niretzat.
Gainera betikoa, ez, Zelda bakotxa guztiz desberdin izan aurreko agaitzik, bere Hyrule propioa aukitzen ban, bere personaje propioak, hemen ez. Eta askotan emoten dudala gehiago, bigarren joku barik, holako Breath of the Wild alternatibo bat, ez da? Ze horren antzeko erronkak bizi dozuz, pertsonai nagusizek bai zagoetzen dutxue, baina igual lehenengo jokuko bigarren mailako pertsonai askok lehenengo biderrez zagoetzen dutxu duen gauz. Ez dutela ulertzen hori, adibidez egotezan alako, koro kau handize, zure inventarizoa handitzen bana, marakakaz eta baspatantzako da leku gizabetzen dutxuna. Ez, horrein egun zera mile biderrez jalengo jokuen, eta bigarrenan topeteza beragaz, eta txuz agutzen, da nizu, baina, ez teko zentzurik honek. Hale bigarren mailako pertsona izala, baina, Posadatan pertsona berri batzea. Ja. Eta izan berko zenuke Jesu Kristo, gutxeen ez? Ze, erreinua salbatu ezu, ez da egit. Bai, erreinua salbatu ezu, da ganaz, supuestamente, bueltak erabilizara hostien, hori, laguntzen eta alako gauzak etxen orduan, ez dakit, batzuk ez dakit zentzurik. Eta horretxe dinot emoten da bela gehiago Breath of the Wild alternatibo badala, bigarren joku bat baino. Gero egitz eta historitzi jarraitzu izan dugu, eta, baina, bueno. Baina ez zaintzia olako detaileak, gainera dinean evidentiak, ez? Osea, ez dago modurik beste modu batera izateko. Ez. A ber. Ez da lehenengo partida gorretago daikosun, lehenengo joku partida gorretago daikosun gero hartzen dutxule. Saldize bai pasetan dira adibidez, baina ez da besterik. Hori dago bakarra. A ber, baina daukatzunean olako urrezko arrautza egiteko io bat, jolaz bat ateratzen dezu. Baina, jode. Milioika salduko ditu Nintendo. Beste gauza bat gorroto dudana da, historize kontetako modu, benetan, Breath of the Wilden, azkeneko trailerretan emoten ban historizek garrantzia askoko bala, gero espan eukin, gehien bat ezagutzen genduen flashbackan bitartez, olako mapako leku batxutera junbier ginen, eta Linkek bertan bere oroitzapena bereskolatzen bazen. Hemen oso antzeko gauzeitzen dabe, eta kristona morre motezte. Dauz olako mapatik zier, olako irudi handi batzuk, geoglifoak editzen dutzi ez, eta bertan, apuru bete bueltak abilitze, beste flashback moduko bat topetan duzu. Eta historizio holan kontetan da barriro, jokuek berak esteko maminik, eta kontetan da biltzen da, ja aurretik pasa izan zozer, eta hor dau, narratiba guztizea. Eta, jode, hemen gaun barrinen bien, azkenengo trailer horretan Tears of the Kingdom bien, asko berotzen ziren, historia aldetik, Ganondorf-egaz eta bar, eta gero ikusten duzu, dala, igual amaiera arte ez dakitze, oineko ez dut jolastu osurik, baina igual amaiera arte ez dago ezer. Eta, zelago amorrua. Nik, azatena, amarra ez zait irutzen. Jolaz oso nahi izango da, baina amarra exagerazioa irutzen zait. Baina, dano dakigu, prentza jakin bat nola dago, gaur egun. Bai. Beti izin da, Skyward Sword urtzen nien eta beti amarrak eta gero danak argi ukitzen bien, ez da horren besterakoa. Ongan bai ikusi foroetan eta jenti oso bertuta bila, da asko da biltzela guztetan, igual nina zamen ospin bat. Baina, ez dakit, nik uste denpori egaz bai ostuko dizela apurruet balorazioak eta joku hona izango dela, zantzari parik, baina ez da bela, leku hori lortuko Olimpoan, bi jokuen Olimpoan. Vale. Horra doz. Lehenengo Breath of the Wild eguntzun impactu aztu dukik. Ez. Gaurkoa ja juntzaigo. Baina, etxego dugu agur. Ia, barriro ganolazko analizi bat etxen dugu Tears of the Kingdomena iritxio bio badeko guzen. Momentuz joku bada borre lekus askotxu dauz, ikusko dugu. Hori da, eskerrik asko entzuten ibilizaten noi eta hurrengo astera arte. Agur.